Nik urte batzuk egin ditut, langile bezala ere bageran, 10 bat urtez okerrez banago, orduan hasierako prozesua ezagutu dut batez ere, eta laburbiltze aldea, aipatu nahi nituzke 3 edo 4 nolabait esparru garrantzitsu Donostian euskararen normalizaziorako bagerak, nolabait landu ditunak eta gaina ekarpen garrantzitsuak eginez, ez? Bueno, horietako bat, euskaldunen arteko trinkotzea, nire ustez, ez? Hasiera hartan, euskararen aldeko ekintza antolaketa desberdinak bazeuden, baina bazeon, euskaltzale askon aldetik, euskaraz bizitzeko gogo bat, behar bat, eta horri erantzuteko nolabait sortu genuen bagera, ez? Orduan, hizkuntza garatuz, nolabait komunitatea, euskaldunon komunitatea sendotzea zan gure asmoa, eta nik uste maila batean, agian hasiera nahi genuna baino maila apalagoan, baina trinkotze hori nolabait bideratu dela, ez? Eta horra aipatu nahi nuke ahalduntzea baita ere, hizkuntza komunitatearen trinkotze horretan, euskaldunon ahalduntze bat eman da, urte guzti hauetan. Beraz, hori bat. Bigarren batea aipatu nahi nuke, eta hori da elkarlanarena. Alegia, dagoeneko euskararen alde, bai erakunde, gizarte erakundeetatik, elkartetatik, eta baita nolabait administraziotik edo erakunde ofizialetatik egiten zan hori indartu alde batetik, eta gabeziak nolabait ikusi ondoren, elkarlanaren bidez, besteekin, irtenbideak, ekintzak, planak proposatzea izan da, nik uste, bageraren ekarpen handi bat. Hirugarren esparru bat aipatuko nuke, eta hori da nolabait euskara Donostian bizibilizatzea, orain esaten den hori, ez? Euskara presente egitea Donostian edozein eremutan, bai? Eta horretarako ekintza desberdinak bideratu dira.